artifiziala, landare eta ikosleen ongizatea bermatzera bideratu ditugu proiektu honetan. Doitasunezko, nekazaritza digitalagoa, jasangarriagoa eta eskuragarriagoa lortuaz. Gure ekoizpeneko datuak munduko edozein tokitatik eskuragarriak izatea da. Ondoren, baratzaren datu horiekin, adimen artifizialeko modeloak entrenatzeko azpiegitura montatuta ustea. Jarraian, ekoizpen jarraian aurrez entrenatu ditugun modelo horiek aplikatzea. Eta azkenik, landareak txarrak ikusten diren kasuetan, aurrekoizpenetan, alarma sistema bat sortzea. Arkitekturan, seinaleak bidaltzeko LoRa sistema inalanbrikoa erabiltzen dugu, lizentziari gabekoa, kontsumo baxua eta 10 kilometroaneako iritsiera duena. Lainoari dagokionean Deting Stack plataforma erabiliko dugu gure gailua konfiguratzeko, teknikako ThingsBoard lainoa datuak gorde eta irudikatzeko, eta teknikan garaturen Ionbian gailua adimen artifizialeko kalkuluak egiteko. 2023ko abenduan montatu genuen baratza Oteitza Lizeoan, Fraisoro ikastetxeko ikasle eta irakasleek montatu ziguten, dashboard publikoa lortu dugu gure baratzaren datuak munduko edozein tokitatik ikus ditzan. Temperaturak, hezetasunak, nitrogeno, fosforo eta potasio mailak, konduktibitateak, pH-ak eta gatzen konzentrazioak. 2024ko otsaila eta martxoan, ekoizpen gainbegiratu bat egin genuen, eta egunero letxuak onak, ertainak edo txarrak ziren, baloratu. Datu horiekin, 450 datu lerroko datu horri bat lortu genuen. Letxu kalitate onak, ertainak eta txarrak desberdinaz. Datu hauekin, eta espazialki aztertuta, hiru taldekatze egin genitzakela konturatu ginen. Lurraren egoerari dagokionean. Non letxuak onak, ertainak eta txarrak irtetetzen. Taldekatze nahiko desberdinduak ziren eta nitrogeno, potasio eta fosforo eta pH magnituteak ziren esanguratsuenak. Datu horiekin, adimen artifizialeko modelo desberdinak entrenatu genituen eta Random Forest eta Nearest Network modeloak iruditu zitzaizkigun egokienak. 1989ko zehaztasuneraino iritsi ziren, batez ere Nearest Network modeloa. Modelo horiek erabiliaz, ekoizpen jarraian aplikatu genituen. Eta gure sistema gai da momentuko lurraren egoera ikusi eta letxuaren aurrikuspena, etorkizuneko aurrikuspena egiteko. Ekainaren 20an adibidez, lurra ongarritu horretik aurrikuspen txarra eman zigun, eta lurra ongarritu ondoren, handi bi ordutara, lurraren egoerak letxuaren aurrikuspen oso ona eman zigun. Aurrikuspen horiek, aurrez montatuta daukagun, dashboardera gehitu ditu, eta azpiegitura montatuta geratu da. Orduan eta denbora luzeagoko datuak izan, produkzioaren datuak izan, orduan eta aurrikuspen hobeak egiten ditu gure sistemak. Guk bi hilabetetan eduki dugu, gainbegiratutako produkzio sistema bat, eta bi hilabeteko datuekin aurrikuspen egokiak egiten ditu. 10 urtekoekin, askoz ere aurrikuspen hobeak egingo ditu. Ongarritzea gutxitzea lortu dugu, eta batez ere ongarritzearen kontrola askoz ere zehatzagoa da. Eta, bueno, nekazal ustiapenak iruditzen zaigu gaur egunean, gure nekazal ustiapenak gutxienez, gizakiaren menpekotasun txikiagoa duela. Hezkuntzari dagokionean, adimen artifizialaren programazio guzti hau blokeka eginda, eta, bueno, lanbide heziketan irakasteko, sistema oso egokia iruditzen zaigu.